Juan Bautista, Aguirre Zabala, Larreta. El año 24 del 3. Kukue tortxan garaikoa. Udaberri asko pasatu nike. Pasa nahi guan dio. Beti kontruzora. Gehe moguko launek baino zendesko bat jatatagon, bateo, besteo, beti jolazia, eta 6 urte. 6 urte konbritu, da bela zinitzen. Gara hartan, baserritako jendea izaten zen hemen gehina, baserritan bizi izan nuen, oain ez, gutxio baino. Hain nintzen da 6 urte egin, beste etxe bat aldatu nintzen. Atxizana, Larren, da negu parten beti kanpon izaten zen. Artik pasto amaten, neguko pasto amaten, baten Astiazu aldea, besten Zizurkile, kanpon. Urten erdie, kanpon da beste erdie, Larren, pasatzen zuen. Gara hartan, udik ezken duen izaten etxeen, Ude eman eskolati eta konbentzatu gure izaten genuen ude karri guziago baldetan. Korriente egitzen, amezketan etzan bate. El año 30 jarri ziren hemen lehen da biziko. Dago gutekozkorak, 8 urten, nitxun, bitxarten. Itxurri gutxitan, ibaie, ude garbi izaten zen hemen, Larren, ibaiti hartu eta hotxe berroita mar metro genuen etxetiken ibaia. Handiken, ontzi txikiatzutan. Zer emoan guk. Atxezan agin mutekozkoran itzela Larre uten itzen. Egunez generalen, atxeen zaten kargu moteo balimazan geotarten eskola igetzanen, ere mendia iotzen itzen. Anaia, anaia ni baino zaharroa, baino gara hartan 6 zenire da amat amona etxen, atxezana beti baten besten Larren etxen, bulak izatez, etxen pasatagok baino.